Sator txiki! Zer, Negarrez ari altzara. zuk zer uste duzu? Bai, negarrez ari zara, baina zer duzu? Negar egiteko gogoa. Bai, baina zergatik. Ez dakit, bakarrik dakit negar egiteko gogoa dudala. Sator txiki, negarrez ari alzara. Zergatik galdetzen dit mundu guztiak negarrez ari naizen. Begibistakoa ez da ba? Urrutitik entzuten da zure negar sotina. Eta zer nahi duzunik egitea? Entzun nahi ez duenak belarriak estali ditzala. Zuk bakizu zergatik egiten duen negar? Erran dizuteneko, negar egiteko gogoa dudalako. Ezin ote daba negar egin. Bai, noski, amatxik beti izate dit oso ona dela negar egitea. Nik, ia egunero egiten dut. Ia egunero hartzen dut eta kaskarrekoren bat. Baina zu ere bai. Sator txiki, negarrez ikusi eta negar egiteko gogoa jarri zait niri ere. Barrearekin gertatzen den bezala orduan. Norbait barrez ikustean, barre gura sartzen zaigu. Eta negarrez ikustean, negar gura! Haze parea, biak negar batean. Kitxo, irabi konponduta. Berriz ondatu alda. Bai, atzo aldrebeskeria batengatik, baina tira, Sator eta Bion artean konpondu dugu, eta ea luzerako den. Oso, eserimen pizka batean mesez. Bai? Galdera bat egin diezazuket? Noski, ez duzu baimenik behar galdera bat niri egiteko, bota. Zuk negar egiten duzu? Bai, negar, bai. Eta zergatik? Bueno, triste nagoelako, pozpozik nagoelako, unkitu egin naizelako. Eta beste batzuetan besterik gabe, gogoa daukazulako. Hori da, jakina. Oso osasuntxua da negar egitea, Bai. Gorputza erlaxatu egiten du, umore txarra gutxitu egiten du. Egia da, zerren nagoenean, negar egiten dut eta horrek lasaitzen hau. Negarra eta barre egitea, biak onak. Bai, orduan, auzoko Josek, zergatik esaten dit beti. Aizaki, mutile handia iz, etzakela negarrik egin. Benetan, negar egitea mutila hundiena espalitz bezala, gizon hundiena espalitz bezala. Ezurbi, bakit zuk negar egiten duzula, baina gainontzeko helduek negar egiten aldute. Noski, eta auzoko Jose horrek ere negar egingo du. Horrek ez dut uste. Ez izan zalantzarik, behar bada zure aurrean ez du negarrik egingo, baina bakarri dagoenetan, seguru. Bai. Eta aberatsek negar egiten aldute. Jakina, guk adina. Jakina, guk adina. Hainbeste dirurekin. Diruak ez dudena konpontzen eneko badakizu. Diru asko edo gutxi berdin egin daiteke negar. Aizu, jolas bat proposatuko dizut. Zein? Negararen jolasan. Negar mota asko daude, hori badakigu. Bietako batek negar mota bat egingo du, eta besteak imitatu egin beharko du. Ados. Ni hasiko naiz. Negar zotinka. Aizu nik bezala egizu. Bare gura ematen diazu. Tira, bat bita hiru. Hau da, gehien gustatzen zaren negarra, gehien erlaxatzen duena delako. Hori nitxan izango. Primeran, Ea ba. ea, Kantuaren negarra. kantuaren negarra, bota. Egia da, kantuan ari garela ematen du. Bai. Zuitzan da. Primeran. Urbi, zatoz momentu batean mesedez! Joan beharra dut. Ea jarraituko. Behar duen. Negarrez, eta orain barrez? Zeuk erran duzu, barrea bezain kutsakorra da negarra? Bai, lehen negarrez eta orain barrez. Lehen negarrez eta orain barrez. Lehen negarrez eta orain barrez.
Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETB Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.